gure ustez, ponentzia hau tresna bat izan behar da, Euskal Herritarrei, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako Euskal Herritarrei hitza eta erabakia emateko inolako mugari gabe. Eta zentzu horretan esan behar dut, ez dugula onartuko Espainiako legedia, Espainiako legeak muga bihurtzea hortarako. Eta egun hauetan gertatzen ari dena kontuan hartuta eta baloratuz, Auzitegi Konstituzionalak hartutako erabakia Kataluniako parlamenten egindako adierazpen, burujabetza adierazpen politikoari buruz, ez gaitu bat ere harritzen. Guretzako ez da bat ere txundigarria Auzitegi Konstituzionalak esan duena esatea. Baina horretan ere ez dago irakurketa ambiguorik. Beraiek esan dute erabakitze eskubidea bakarrik gauzatu daitekeela Espainiako legediak jartzen dituen mugen baitan. Eta hori ez da erabakitze eskubidea. Hori da erabakitze eskubidea mugatzea. Hori da guk onartzen ez duguna.